bokaziorako nolako arteak intxaurrondon zabalik torturen ateak eta autopistetan kontrol giganteak torturen ateak kontrol giganteak kolore berdea du impunitatea. Horizik dira datorren hilabetean epaituko dituzten gazteak, baina horietatik hiruk 184 egun luze eman dituzte euren etxetatik 100 kilometrotara dauden espetxeetan, euren familia eta lagunetatik urrun. Guk argi eta garbi esaten dugu, kalean egaun beharko lukete hasieratik. Oian, Adur eta Jokin kalera! Altsasuko auzia, esaldi bakarren laburtu daiteke. Tabernako liskar soil bat terrorismo bilakatu nahi izan dute. Eta hori bera da errealitatea. Nafarroko auzitegian epaitu litzatekeen kasu batean, Auzitegi Nazionalak terrorismo delituak ezarri ditu. Eta hori, gutxi ez balitz, hedabideek gazteen eta herri osoaren kontrako kanpaina mediatiko oso bat martxan jarri dute. Exhibizionismoaren eta manipulazioaren oinarritutakoak. Gazteok muntai polizia lau bertan behera geratzea exigitzen dugu. Baina liskar hau nekez gerta liteke Euskal Herriak okupazio militarra pairatuko ez balu. Eta epaitutakoak gazteak ez balira. Urte askotan zehar, euskalduna eta gaztea izatea, terrorista izatearen sinonimotzat hartu delako. Eta ikusten dugu, bide berdinean jarraitzen dutela. Hilabete bat baino, gutxiago falta da 8 gazteen kontrako epaiketa hasteko. Fiskaltzak guztira 365 urteko espetxe zigorra eskatzen du gazteentzat. Eskaera guztiz desproportzionatu eta injustifikatua zalantzarik gabe. Horregatik, gazte eragile zein norbanakoen ardura da, muntai polizalau salatu eta epaitutako gazteen alde mobilizatzea. Datozen asteetan, astindu itxagun gure herri eta auzoetako kaleak, Bilboko kaleak, gazte tokiak, lonja, kirol taldeak, eta pirilaren 14an Iruñan egingo den manifestaziora batzeko deia egiten dizuegu. Altsasuko gazteak aske! Altsasu gurasoak eta altsasukoak aske plataformaren partetik mila esker, Bilbo. Mila esker, elkartasun manifestapen hau antolatu duzuen pertsona, gazte, talde eta kolektibo guztiei. Bilboko osoari, Bilboko biztanleari, Bilboko auzoei guztiei mila esker gure partetik. Gainera, ez da lehenengo aldia Bilbok eskua ematen digunik. Bilboko aste nagusian hemen ego ginen konpasarekin batea, zuekin batera, eta baita ere leku bat gutxi zeniguten zuen ondoan, zuen festetan, baita ere gaztetxaren partetik gonbidapena jaso genuen eta hemen egon ginen. Ezin dugu elkartasun gehiago eskatu. Elkartasunez bete gaituzue, baina oraindik gehiago behar dugu. Elkartasuna leku guztietatik eta pertsona guztietatik gertu gure ondoan iritsi zaigu eta sentitzen dugu. Altsasu, Sakana, Nafarroa eta Euskal Herri osoa, Katalunia, Madrid, Europa, Burgos, elkartasuna bai, baina oraindik ez dugu ezta justiziaren arrastorik ikusi. Urte bat eta erdi justiziarik gabe, urte bat eta erdi kolpez-kolpe, kartzelan, dispertsioa, sakabanak eta 365 urte eskaera, hiru gazte esan duzen bezala urte eta iaia erdi kartzelan, froak eta lekukoak atzera bota. Non dago justizia? Elkartasuna konzentrazioetan, pausos pauso, eskuz esku, bezarkadaz bezarkada, martxa edo biran, Nafarroako biran orain biak bukatuko den martxa horretan, elkartasun martxa horretan. Hemen eta han, horrek guztiak mantentzen gaitu indartsu, zuen esker, zuen eskerri mantentzen gara hemen zutik eta indartsu. Eta elkartasun hori eskatzen dugu ere, bihotz-bihotzez, beste egoeratan injustizia jasatzen ari den pertsona eta kolektiboentzat, hemenetan, edozein, lekutan, bihotz-bihotzez gure elkartasuna.
eta elkartasun honekin bete nahi dugu Iruña apilaren 14an. Zuekin beteko dugu, ziur gaude, eta zuekin iritsiko gara ere apilaren 16ra arte epaiketara, eta han Iruñatik, Bilbotik, leku guztietatik justizia eta askatasuna eskatuko dugu, justizia eta askatasuna lortu arte. Bilbo Altsasurekin, Altsasun Bilborekin ere, hau ez da posible. Adur, Jokin, Oian, etxean nahi zaituztegu. Altsasukoak, aske, mila esker, Bilbo.